Egia beti euketela interesa injustizigatikan, eta mundu pasatzeien gauzagatikan, eta pixkanaka nahiko gaztetatikan interesatzen hasi nintzen, liburuk irakurtzen, lagunekin ere hitz egiten, gauza ezberdinek antolatzen zienen gerturatzen, da pixkatola juntzan gerozta gehioan ere interesa pizten, nire lekua aurkitu arte edo. Mugimendu ez dela, emakume hauzie lantzetik aratago, helburua da mundu justogo bat lortzea hola pixkat haundi bezala ematen do erantzuna, baina pixkat hori izango zen helburu ez, gauzak itea eta aurrera pausok ematen jutea, pixkanaka danon eskubideen alde borrokatzeagatik. Nik uste dut azkenen dexente aldau dela, testu inguruko exigituta ere ez, garai bakoitzak egoera o realitate diferente batzuk ditu, eta pixkat horrei erantzunez gaur egun ikustea igual ere erason tipologia beha ere aldau dela, ez dakit igual ikustei eraso mota igual sare sozialetan, edo bestera bateko egoerak, eta igual ez dakit duela egun urte emakume borrokatzen naizien sufragio unibertsalagatik, orduan pixkat uste tola aldau dela, eta bestere alde batetik ere igual lehen etzerela gaur egundaren baliabidek ere olako borrokak aurrera eraman alizateko. Egie da itaiatik igual ez dela como tal feminismo kontzeptu erabiltzen bai hasiera baten igual terminologia bai erabiltzen zala, baina pixkat bai ezberdin du da edo igual ez tolako guztiz batiten gaur egungo feminismo ditun ideia guztikin edo, eta gure arten erabiltzen den terminologia gehiago izan zen igual genero hauzi edo emakumeen hauzi, eta pixkat esan nahi dena, hori erabiltzen da borrokako zerbait bezala, feminismoa ulertuta, azkenen emakumeek aukera berdintasun horiek eta eukitzeko borroka modun. Ona, egie da azkenen lan sakrifikatu bat edo dala, azkenen zure denbora eskaini barra daukezulako, eta denbora eman barra daukezulako gauzak irakurtzen, jendekin hitz egiten, lan aurrea eramaten, ekintza ezberdin ekiten eta, baino ona eta positiboa pertsonalki eta baita gero horren emaitzak ikusten dituzunen eta ikusten dezunen jendengan ere badukela nola baiteko isla eta eragiten dola. Nik uste garrantzitsua dela gazte mugimendu guztik azkenen perspektiba hau ere mantentzea eta azkenen emakume hauzi beti presente eukitzea ez talako bakarrikan feminismotikan edo emakume taldetatikan aurrera eramaten den zerbait, baizik eta askotan esatean bezala ez, egunero inbarreko lan bat da eta egunero presente euki barreko zerbait, orduan nik uste garrantzitsua dela gazte taldetan eta gazte ekimen ezberdinetan beti presente eukitzea eta gauzak aurrera eramaten dienen horrera eramatea. Ekimen berrik ezakit esaten, egia esan nahiko zaila eta pentsatzen jartzeako nire etorkizunea behi da zerre ondaiken, ez dakit ze izangoan, duela 10 urte ere galdetuko bazenu igual ez zuten jakingo gaur egun bezala ez dakit telefonokin, izan, baina bai ikustetan igual gerozta eragin gehiago eukiko dola teknologi berrin erabilpenak eta hori gerozta gehiago bai islauko dela eta ez dakit esaten. Erantzune ona, orokorren ona, egie da baina bari dela, azken urtetan gerozta gutxigo mobilizatzen dela jendea, baina zerbait orokor bezala ez bakarrikan emakume hauzi dagokionez, baizik eta orokorren. Baina gero egie da gaztekin hitz egiten dezula eta askotan gaztek izateagatikan edo gutxi etxiten zaie, baina gaztek ere lehenengo die kontzientzia dutenak eta lehenengo die ere presdarenak gero edozein momentuan kalea ateratzeko edo olako gauzagatikan borrokatzeko. Nik uste garrantzitsua dela azkenen olako hauzikin azkenen hainbeste jende ikutzen dion hauzi batei dagokionez gazte kontziente izatea hortaz ez eta presteoteanak ere aldaketak lortzea biden elkartzeko eta elkarrekin gauzak iteko, egoerako betzeko. Nik uste manifestazioak azkenen borroka egun bezala ulertu barra diela eta azkenen egun horiek diela jende asko kalea atera eta kale mailan erakusteko zer aigean aldarrikatzen eta benetan aldaketa horiek exigitzeko gertaera edo hola ulertu barra dauzkeula manifestazioak ez hainbeste igual festa edo jai giroako, baizik eta benetan borrokatzeko eta aldarrikatzeko esaten dien gauza guzti horiek ez, eta printzipio guzti horiek. Nik uste hasieran zeo zerra ipaudetela, baina garrantzitsua dela azkenen emakume hauzita zaratago ere, egia emakume hauzik jende asko, de hecho, biztalerin erdiri eragiten digula, eta orduan oso garrantzitsua dela horieten gabe presente otea, baina hortaz gain egia beste afera asko dauzkeula gaur egungo testu ingurun, jo que se izan arrazakerie, etxegabetzek,
eta beste hainbat, eta orduan garrantzitsua dela hori guztik ere kontutan eukitzea, eta bueno, individualidade guzti horiek borrokatzen saiatuz, azkenen lortzea benetan errealitate osoa hobetzea edo nola baita esateagatik. Hombre, nik uste garrantzitsua dela, lehen esan deten bezala, hori egunero presente eukitzea eta egunero gurekin dihon zerbait izatea, ez dakit ikusten badezu, ez dakit adibide bat jartzeagatik, juerga baten zarela eta eraso bat ematen ari dela edo mutil bat ari dela neska bat inkomodatzen. Holako egoeratan beti saiatzea jutea egoera horietan esatea gaizkia iztea, o ezin da gerta, o holako gauzak itea, holako gauza txikitatikan hasitan ikusteet hor ikusten dela benetan holako egoeran kontra zarela eta gainera ez dezula baimendu behar holako situazioak gertatzea. Lehen esan bezala nire ustez doi, azkenen borroka egun bezala ulertu barra die eta egun horiek die jendek ikusteko benetan ez diela laukatu olako gauzagatikan borrokatzen nahi dienak eta benetan daula jende bat interesa daukena eta gaina prest da ona gauza horiek aldatzea behi da gauzak iteko eta kalea ateratzeko eta gero askotan ere manifestazioz gain baiten dien beste ekintza ezberdinekin eta ere hori da pixkat erakutsi nahi dana, ez? Esatea bat baino gehiago gehala, jende asko daula kontzientzia hauta honekin eta jende asko daula prest borrokatzeko eta edo zerriteko, ez dakit nola esan, baino gauza o aurrea pauso asko mateko prest garela benetako aldaketa horiek lortzea behi da. Eta zein da zuen esperientzia horrelako ekintzetan? Esperientzia denetarikoa, egia da prestatzen lan handi ematen dutela eta manifestazioa, juten bazea bakarrik manifestazioa dela azkenen, ez dakit, ordu erdi, 40 minutuko zerbait, gero diskurtso bat entzuten dana eta eta igual ekintzan zehar ere gauza daudena, baino gero atzetikan egia lan handi daukela, gauza guzti horiek prestatu inbarra diela, jende hori lotu eta ez doi bakarrik azkenen, zuk nahi badezu benetan manifestazioi eraginkorra izatea, inbarra daukezuna lan asko jendekin hitzen eta benetan esan zein dien manifestazioien arrazoiak, ze baiten dan manifestazioi eta jendea ere gonbidau parte hartzea olako ekintzatan. Nire esperientziatik behintzat, olako egoerak eman izan dienetan normalen izan da polizie sartu izan dalako eta hola ez hainbeste mobilizazion bertan gauzak gertatu dielako eta polizie sartu dalako, ez dakit, manifestazion bertan jendea gauzak iten nahi zalako, ez dakit, papera botatzen bat eta bestea eta pixkat horregatik polizie sartzen da egoera kontrolatzeko asmoz eta gehien bat hori izaten da, azkenen jendea beldurtuta korrika hasten dela, gero beste batzuk bai gelditzen dira igual polizien aurren gehien bat hori eta nik uste egoera horiek saiesteko eta pixkat garrantzitsua dela ere agente garrantzitsu gok, ez dakit gobernu edo, estatu mailan edo aldau beharko liekela gauza horiek ez dalako posible, benetan olako ekintzak antola, zeo zer aldarrikatzeko gure eskubidea ere danen olako aldarrikapenak itea eta gero olako istiluko iskanbilak sortu behar izatea, errealki ez danen nahi inorri minik iten o ez txarrik iten ez dela borrokan partean zerbait. Nik uste estrategia lehen aipaudetena ez, garrantzitsua dela aurrelan oitea eta jendekin hitzeitea eta jendei komunikatzea ez pixkatzein dien manifestazioetako helburuk eta zeban garrantzitsue ateratzea eta egia da urten arabera eta aurreko esperientzien arabera pixkat aldatzen juten dela ez, ikusita igual zerre funtzionau don gehiago, zerre gutxiago, normalen beti saiatzen da egia gauza ezberdinek egiten eta inoiz ez da bakarrikan mobilizazioa izaten justu segun nola tokatzen dien data horiek aurreko aste burun o aste horretan zehar hitzaldi ezberdinek antolatzen die, mahai inguruk, ez dakit tailer ezberdinek, behin baino gehiagotan izan da didez autodefentsa tailerra, holako estiloko gauzak, eta pixkat ikustea, kasun kasu adibidez, herrika antolatzen bali dago eskualdeka, ikustea pixkat bertako pertsona zer dan gehien interesatzen dira, eta pixkat hortik saiatzea jende horrekin hitz egiten eta jende horren gana iristen gero hauek mobilizazio eta gerturatzeko. Egia da ikustetela bai aldatzen nahi dela, igual duela urte batzutatik anonea bai eman dela aldaketa bat eta gaur egunen askoz gizon gehiok parte hartzen dutela manifestazioetan eta nire ustez gaina oso garrantzitsua gizonak ere manifestazioetan parte hartzea azkenen beraiek beraien azalen pairatzen ez duten arren indarkeria o auzia hubea
oso garrantzitsua beraiek ere kontziente izatea, askotan, ez zet generalizau nahi, baina gizonak dielako azkenen olako egoerak aurrera eramaten dituztenak, eta oso garrantzitsua beraiek kontziente izatea, igual ez dutelako hainbeste ikusten, ez dutelako beraiek bizi, eta olako mobilizazioetan eta parte hartzean ere ustez bai da oso garrantzitsue, ere demostratzen dolako beraiek ere ikusten dituztela olako errealitatek, eta gaina aurka daudela, eta pixkat ere prestutasun hori agertzea ez, egoera hori aldatzen ere beraiek ere jarriko dutela beraien partetikan da ono, eta mobilizazioetan ere nire ustez, adibidez, garrasi iten jutea eta olako gauzan, nire ustez ere nik behintzat ondo ikusten dut, eta itaiatikan ere ondo ikusten da mutilek ere garrasi itea, emakumeen egune izan da ere edo, azkenen beraiek ere bautelako leku hori edo borroka hortan parte hartzeako garaien. Egia erlazioa ez dela kristona eta ez deula normalen ez ditugula ekimenak eta ez batean antolatzen. Daukeun harremana normalen izaten da zeo zerrin behar bada, adibidez, txosnatan protokoloa jarri behar bada eta olako gauzatako elkartzen geha protokolo bateratu bat sortzeko azkeneko urtetan eta bezala. Egia normalen harremana alde hortatik ez dela kristonekoa edo normalen hortan mugatzen dela. Eta gero, nik uste, komunen ditugun edo puntu nagusi badiela argi eta garbi emakumeen auzigatikan borrokatzea, eta ezberdintasunek lehen hasitan ere komentau dut, egia dela itaiatikan feminismoa, gaur egun feminismoa ulertzen den bezala, egia ez dela guztiz batiten, baina gehiagi sakondu gabe, hor die pixka ikuspuntu ezberdin batzuk eta ditugula, eta horregatikan eta ere iten die manifestazioak normalen ezberdina, bakoitzak pixkat bere ikuspuntue aldarrikatzea behi da. Eta bukatzeko, esatea egia dela aurrera pauso asko eman diela, baina oraindikan lan asko haula egiteko eta aldaketa asko garela lortzeko, eta hortaz da nahi luzatzen zuet gonbitea zuek ere mugimendu guzti honen parte izateko eta borroka batzeko. Eta eskerrik asko.